Txan, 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 txan. Kaixo! Zer moduz? Ongi etorri gaurko Katixaren txokora! Ni naiz Katixa, bai, ezagutzen nazue. Aurrekoan ipuina kontatzen aritu ginen gogoratzen? Bai, nola ez. Eta zer moduz zaudete? Ze kontutxo egingo dizkiazue? Gaur ere nere ipuina entzutera etorri zeate, eh? Poxi, entzun al dezu? Poxi nere astotxua da. Eta oraindikan pixka pardela erabiltzen du batzutan bakarrik, batzutan iresi egiten zaio. Denoi bezala baietz. Baina, Poxi, ideia badakat. Ideia badakat. Behar bada Poxiri pardela kentzen hasiko gea. Pixkanaka potuan egingo dugu. Potuan egingo al du Poxik txixa eta kaka, bai? Etorri, hartuko dugu hau. Begira, begira, fuera pardela bat, bi eta hiru. Eta etorri Poxi gurekin, etorri. Hemen potuan saiatuko zea, bale maitia? Oso ondo, zu geldi. Eta Poxiri laguntzeko nere maleta magikoko ipuin bat kontatuko dugu, bale? Bai, bai. Ea, ea, zer dakagun, txin, txin, txin. Zapata bat. Honek ez digu balio. Amonaren kulero erraldoiak. Ez digu balio. Hau bai. Begiratu dezaket zure pixoialean? Xaguren ipuina daukagu. Poxi, entzun ondo, eta zuek ere bai. Ziur asko gustatuko zaizuela, bai? Begiratu dezaket zure pixoialean. Prest? Ipuina entzuteko lehendabizi, begiak zabaldu. Belarriak garbitu. Kremailera itxi. Eta ipurdia pegatu. Listo. Bale, ba. Begira. Hau Xagu da. Kuxkuxero hutsa da Xagu. Leku guztietan begiratzen dena ikertu behar du. Dena begiratu behar du. Zuek bezalaxe. Ikusten dituen zulotxo guztietan begiratzen du. Den dena ikusi behar du. Ontziak, botila, den dena. Eta noski, egun batean, bere lagunen txanda iritsi da. Erbia! Erbia! Begiratu dezaket zure pixoialean? Eta erbiak esaten dio. Bale, begiratu lasai. Ea, a ber zer daukan. Zazpi erbi kaka! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi! Oh! Orain, ahauntzari galdetuko dio. Ahuntza! Begiratu dezaket zure pixoialean. Eta ahuntzak erantzuten dio. Begiratu lasai, begiratu. Eta pardela begiratzen dio, ea, ea. Banengoen bani, kakapikor pila bat, esaten du Xaguk. Kakez betia zeukan pardela. Txakur, txakur, begiratu dezaket zure pixoialean? Wup, wup. Bale, begiratu, esaten dio txakurrak. Eta begiratzen duenean, hara, txakur kaka, luxe luxea, bukaeran punta daukana. Behiaren txanda orain. Behia, behia, begiratu dezaket zure pixoialean? Eta behiak esaten dio. Mm, jakina. Begiratuko dugu zer daukan. A ber, ea. <gasps> Behi kaka fresko freskoa! Oh, a ze kiratsa! Buf! Zaldi, zaldi! Begiratu dezaket zure pixoialean. Begiratu? Ii! Esaten du. Eta ikusiko dugu. Hiru kaka pilota borobil, borobil eta handi. Zuenak bezalakoak. Baietz. Txerriaren txanda, azkena. Txerria, begiratu dezaket zure pixoialean? Erantzuten dio. Begiratu nahi baduzu. Erantzuten dio. Ikusiko dugu? Hobe duzue sudurra tapatuta, eh? A ber, eh? A ber, eh? Oh, txerrikaka! A ze kiratsa! Puf! Eta orduan lagun denak, ahuntza, zaldia, txakurra, erbila, behia da txerriak esaten diote. Xagu! Xagu! Eta orain guk begiratu dezakegu zure pixoialean? Eta Xaguk erantzuten dio. Aurrera, begiratu nahi baduzue. Begiratuko dugu? Prest? Txan, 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 txan. Oh! Hara! Baina ez dago ezer! Nola liteke? Pixoiala hutsik dago! Oso erraza da, erantzuten du Xaguk. Nik potoan egiten dut. Potoan? Pixontzian! Begira, ba guk ere probatu nahi dugu. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Gustatu zaizue? Eta zuri poxi, gustatu al zaizu? Etorri, a ber? Oi, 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 oi. Poxik ere lortu du! Poxik ere lortu du! Aupa! Oso ondo! Eta zuek, hurren arte, ondo, ondo pasa! Aio!